Gaurkoan, Uzurriko Gazteria independentista elkartu nahi izan dugu, inork ahaztu ez dezan gori-gorian dagoen kanpaina politiko honetan, guk ere badugula zer esan eta zer aldarrikatu. Eta horretan berestiko aukera bat izango dugulako, datorren igandean gaur 8 ospatuko diren udal eta foru aldundietako hauteskundeetan. Eta gurekin ditugu nola ez, datorren legegintzaldian EH Bilduren Uzurriko proiektu politikora batzea erabaki duten gazteak. Azpimarragarria iruditzen zaigu, hauek udalgintzako lehen lerrora jauzi egin izan. Beharrezkoa dela uste baitugu, gu ere erabaki espazio orotan egoten. Gure ahotsa entzun dadin eta gure ahotsa entzun dezaten. Errotikako aldaketak ditugu ipar, eta horretarako beharrezkoa den espazio guztietan parte hartzeko bokazioa daukagu gazteok. Zein dira erronka onartzearen zergaitiak eta zergaitik EH Bildu zuena daitza. Zeratik animatu gehan erronka gortzea, gaztiok, krisilan eta oroar sisteman ondorio jolatzak modu berezituan pairatzen ditugu. Eta bizitza politikoan dagozkigun eskubide eta beharrezinek erantzuteko eta jendartia eraldatzeko ezinbestekotzat deu gaztiok baitare instituzioetan egotea. Eta modu hontan erabakigun eta baitare. Badakau ze esan, ze borrokatu eta ze eraiki. Eta horretik guaz ardura hobek hartzea. Eta zeratik EH Bildu? Gazteok EH Bildu gazte politika oso eta integral bat osatzeko aukera bakarra dalako. Gaztiekin batea, gazteen emantzipazioa erraztu eta bizi proiektu burujabe eta bizigarriak izateko helburuz. Horren adibide garbi dira Usurbilen EH Bildutikan etxe bizitzan dazkagun politikak, ala nola etxe bizitza hutsen identifikazio bat eta hauek merkaturatzeko plan bat, etxe kaleratziak egiteko hartuko ditugu neurriak eta oantxe martxan jarrikoan txirikorda proiektua. Gaztiok EH Bildu herri feminista bat nahi deulako eta horretarako herritarrekin eta eragile feministekin elkarlanean gabiltzalako saretze eta proiektu ezberdinetan lanean eta horretan jarraituko deulako. Horren adibide garbia da ostaintza sistema publiko komunitarioa garatzeko aurrera doan prozesua. Gazteok EH Bildu herriko gazte mugimenduan aniztasuna eta indarra babestu nahi deulako. Uzurriko Gazteria bizirik eta piztuta daola garbi dakau, ez beste batzuk esateko bezala itzalpian daola. Hoi garbi dakau eta bidelagun izango behar daneako. Gaztiok EH Bildu euskeraz biziko dan herri bat nahi deulako. Eta hortarako herriko kultur ekosistema zaindu eta bultzatzean alde lan egingo deulako. Herritik sortua, herriarentzat eta munduantzako gozagarri izango dana. Herritarren autoeraketa eta ahalduntzea bilatuko duen kultur ereduan alde egingo deulana. Eta bide honetan, elkargunean proiektuare babestuko dugu eta proiektu gazatzeko inbehar dian guztiak eta gehiago egiten saiatuko da. Gaztiok EH Bildu bizi ohitura osasuntsuak eta isialita kirol aukera anitz eta zabalena sustatzeko aukera bakarra dalako baita. Eta gaztiok EH Bildu ingurumena defendatu eta etorkizun osasuntsu baten aldeko neurriak hartu nahi ditugulako. Eta azkenik gaztiok EH Bildu Usurbildik Euskal Herria eraldatzen eta eraikitzen jarraitzeko urratsak eman nahi ditugulako. Hau guztiagatik animatu geha ardura hartzea eta EH Bildukin ardura hartzea, baina baita ere zuen babesagatik, lehenengo momentutik jasotako babesa honengatik, eta gaur hori ere eskertu nahi genuen, lehenengo momentutik jaso duen babesa hau bueltatzen saiatuko geha urte hauetan eta zuen albuan egongo gehala garbi dakau. Eskerrik asko denoi eta irabaztea goaz. Hor nonbait, kanpaina aitzakia izanik edo, entzun behar izan dugu Usurriko herri giroa eta gazteria itzaletan dagoenaren zurrumurrua. Guk ordea badakigu zer den Usurriko Gazteria eta badakigu zerekin konpromituta dagoen. EH Bildu da gure proiektua. Udalgintza eztertiak eta eraldatzailean sinesten dugulako. Baina baita Euskal Herriari begirako proiektu askatzaile integralean ere. Datorren igandekoa hitzordu garrantzitsua izango dugu gazteontzat ere. Bertan izango baitugu aukera
hautesontziak bozka independentzistaz betetzeko. Bai usurbildarrek eta baita gipuzkoarrek ere merezi dugun etorkizuna izan dezagun. Euskal Herria independentista, sozialista, feminista, euskalduna eta ekologistan bidean gazteok maiatzaren 28an EH Bildu. Gora Euskal Gazteria! Gora Euskal Herria!